Listo, bigarrengo platera. Zein izango da? Bakaia ulomoa, Bai? piperra dakin eta etxeko tomate saltxakin. Hori da. Osagaiak esango izkizuet. Piper berdea, piper gorria, tipula, baratxuria, tomate saltza eta bakailaoa. Prest, Bueno, hasitzeko. piperra da egiteko, kipula eta piperrak. Lauki txikitan egin berdia? Ez, bai. nik egiten dut Juliana erara. Nahi bari mazuri piper Bai. berdi hartzen dut. Hori da. Juliana erara eta sartagina baten, okazuela baten, poliki. Hori da. Eta tomatia ekarri zu etxetikan eginda saltza, ez da? Baina Bai, etxen egindakoa da. etxen egindakoa. Hori da. Askar esplikatzen Bai. bari mazu nola egin dezun? Ondo. Bueno, kipula, Bai? baratxuria, Hori da. eta gero tomatea. Tomate pera oitakoak ez Bai. dakizu saltza egiteko, eta denbora luzean euki, Euki. azukre pixka bat Pixka bebaia, bat, hori da, kentzeko bai. garrastasun hori. Garrastasun hori kentzeko. Bai, eta gero pasa. Ondo. Gu tomatea hortuan, denetatik isixa, baratza egiten duzu baita ere gu zeuek. baratza, urte guztirako patata. Ez, tabernan jatetxean saltzen duzuen patata guztia zeuek egiten duzu Urte guztirako patata, urte guztirako ia letxugak, beharrak. Eta letxu desberdinak eta baita Bai, ere? danak. Saiatzen gara 3-4 klase sartzen. Gero, Aritzoztoa eta trebizo eta guzti horiek? danak. Gero kipulare pare bat, zuria, morea, zaiakoa, batzutan nola, bai. Alduna, zetik Eta zein ibiltzen da zaitzen baratza? Ibiltzen dira, nire aita, nire Bai. senarra, eta gero beste mutil bat, betidanik laguntzen ibili izan da Tino, Bera. bai. Eta tinori zenarrari bai. eta baita iteire. Hori da. Ondo. Eta aztian zehar, gero azte burutan, jende gehiago espero zuen nian jatetxean danak lanea, ez da? Bai, pizka bai laguntzera. Eta gero, neguan, azak, porrua, ugari, Azalorea. azalorea, bai, azalorea bebaita. Baita, ere? Danetika. Kompleto. Bai. Eta animalikan adibidez? Animalia daukagu hartalde bat, ez oso handia, eta bildotza etxerako, jatetxerako erabiltzen dugu. Arkumeak, gu bildotza esaten du, Bai. Arkumea dana... Gero jatetxean saltzen da dana. Jatetxean saltzen da dana. Danontzako lana bada dezu, Bai. Eta baratzata, etxian, jatetxean inguruan? Bai, gertu daukagu. Bai, gertu, dana gertu. Bai. Hemen daukagu osagai danak, piperra da egiteko, Bai? eta hemen bakaioa, piztuko dira. Bai, piztuko dut? Hori da. Eta hemen bakaioa. Bakaioa da flater bat, Euskadin alde danetan, no? Bai, Hori da. modu desberdinetan. Hori da, ditugu bilomo hononak. Modu desberdinetan, baina, beti dago, no? Eta zue pentsatzen den jatetxean baita ere, era modu desberdinetan Bai, prestatuko hori da. duzuela baita, Bai. ezta? Baina urte guztian zehar edukiko duzu. Bai, urte bakaria, guztian zehar. Alde batetik bakaioa. Adibidez zeharra aukera eukitzen duzue, bakailaoa, Bai, rapea... itxasapoa, Bai, legatza, txipiroia, garaia... bai. Eta gero, arkume asko. Arkume asko. Bai. Eta erreta eta horrela? Erreta, gehien bat erreta. Horrela. Eta igande batean junezko zein berden, garratu adibidez? Igandetan ez, baina komeni da, Komeni da, bai. Bai, hori izaten, kapritxosi junezko Bai. eta hori bilatu nahi baren bezu, beti Hori izaten da. da, errezerbakin esan. Beira, Hori sortzila honda da. eta dano nahi dugu arkumia ja. Listo? Hori da. Hori da. Jatetxean gauden aire asko laguntzen dio jakiteko, handiak ze joera eukiko duen egun horretan jateko orduan. Zari gero pena bada, porque azkenean Hori da. ideia horrekin etorri dira, eta azkenean juten dira, hori, no? Bai, eta gero urte guztian, oin urte guztian daude produktu gehiena, baina hori... Baina gero esaten da kantidadia, gero ordutegiare, bai? Bai. Zuk jute manen batzea, ordu biterriak ia irurak aldian, bai igual prestatu dituzun arkumiak, bai egun hortan danak arkumiak jandu eta saldu da, ez? Hori da. Eta reservatuta eukiezko, badakizu gordeta dagoela. Hori da.
Betiko bezeroek eukiko dituz, urtero, batzuk behin, bitan, da irutan pasatzen dianak, baina urtero, ez da? Eta eguna pasatzera etortzen den jendea baita oso betikoa da. Betikoak. Bai. Lehen hau ni txikian itzenean, egia esan Arantzazu zala uda pasatzeko leku bat. Eta jendeak egiten zuen egonaldiak, astebete, 15 egun, Aiton, Amona, Ume, danak antxan, ez da? Lasai, mendira joan, pasiatu. Eta oin, gauza zela aldatu dian, da zela prisaka bizi gaien, bara oin Arantzazura tortzen da jende astebururako. Astebururako. Hoi aldatu da. Astebururako, baina baita ere badakit, astegunian badagola beste bezero mota bat, lasaitasunan bila di joana, eta igual, 2 egun hartzen ditu, askotan, gainez, familiakin da lagunakin juteko baizika bakarrikan joan, eta antxen 2 egunean lasai antxen zartu eta pake-pakian, ez da? Pasiatzeko. Hori da, bai. Hemen zen, eta martxan, bai, hor bakaia guai egiten jango gara. Bai, leku lasaia, eta hori pentsatzeko, irakurtzeko, oinez ibiltzeko, mendibueltain, jan, azaion, pentsatu, ez da? Hori da. Hortako lehen denbora hartu, inber da, Bai. Stop, esaten dut zela. Norberezko denbora. Frenatzeko, no? Hori da, bai. Hortan aldatu da, no? Gu txikitan Arantzazura etortzen ginen, da egoten ginen 15 egun, eta 15 egun, Arantzazun. Oin asteburu bat etortzen gara bakarrik, urtean. Baina, bueno. Eska bat, urrunduko dugu, eta joan gara. Oitu da ez galdu, eta joan, asteburua ba ere. Ja, hori da. Zuek bizi, izatez, karo, oinatiko udaletxea bezala, ez da? Baina Arantzazun, bizitzea zenak zenba lagun ezango zazte, frailiak etana kontatuta, Arantzazudako auzogune bat, baserri, 12 bat baserri hola egongo dena, eta gero dago santutegia, 2 gune moguan dira. Eta, bai, eta gu bertan santutegian, frailiak kontauta eurak ez dira askoia, 40 lagun, zora biziko gara. Eta nola ez, hemen eiteren gaudenez, gorantzia bialdu beharko dizkiogu Pello Zabalari. Bai. Hori da. Oso etxekoa dugu hemen txen berta. Oso etxekoa. Hori da. Gorantziak hemen dikan. Eta eskerrik asko gaur olako eguraldi hona tokatu izana, ez dakit pentsatzen dut, jakinen gainean etorri bertzula, horregatik izango dala. Preme pixka bagin nuen hemen txen eguraldi hona aspaldeko partez. Bai, ere izazpaldian berekin egon. Galdetzeko, baina beti daki zer egin behar duen, eta... Ondo. Dago pizarra da egiten. Bai, zero, indar gehiago mongo diot. Bai. Ekintzau. Beharki miren, atze baino lasaio gabe ez da? Bai. Bueno, jai gara zeitzen. Bagoiaz. Bitartian gogorarazi behar dizuet, gure iradokizunak, badakizuek txorienea bildua, eitb.com. Iradokizunak sugerentzia bialtzen dizku jendiak, ez? Eta badegu, orain honetan, bidalitakua, korok bidalitakua, korona, ona izan da, zorion duen gaitu, gustora, hartu dugu berak bidalitako zorionak, eta eskatu dugu, joan den astean, pare bat aste pasazan Zumarragako Bixente, eta Bixentek esan nahi zion, Bixente nahi dio eskatu koktela nola egiten dan. Hemen behin baino gehiotan aitatu genuen, Etxeberri jatetxea juten geanean Zumarraga, koktela nola ateratzen duten. Eta aitatu genuen, baino ezan gabe nola egiten den. Lasaion koro, bidaliko dizugu nola egiten den koktela. Eta ezkerrak eman, bidaltzeagatik iradokizunak. Begirazio joku ematen digun, eta gogorazitzeko, baita ere, norbaitek bidali nahi baldin badigu, badakizu txoriene, abildua, eitb.com. Eta noizu, mitxen indako tomatia, pizkanaka, gehituko diozu. Bai. Kolore harreko tomatia, ez da? Bai. Zuk izaten duzu, bezala, zure kasuan ez dezu tomatia birrintzen. Baizikan pasapure hortatik pasa,
Zari kolorea galtzen da. Kolore galtzen du, eta horrela, bueno, hola pasa ezkeo. Bai, hori da. Askotan gertatzen zau, astirik ez degula hartzen, Hori da, eta nahi dugula, baina... azkar egin, baina tomate egilezan daula pasatu ezkeo, bere bisitasun hori hobeto mantentzen du. Hori da. Ba, listo. Esen goxatu, eta orkestu egingo dugu, eta? Hola, xinengo geha pixkatian hau bihundu bitartean, eta horrein bitartean. 5 minutu horrela? Bai, honek denbora gehiago, zenbat eta gehiago denbora. Bale. Bigun nagoa, piperrak Bale, eta... hola, xinengo geha pixkatian, da bere gatoz. Erki joan, goxo. Zoi ederrazkoa daka, Hori da, zut ikusten zunean. Entotatzera. Bai. Lomo bat. Ederra, razilua, Bai, no? Razillo pikaina jarri diozu, bai. Ez pentsatzen da zati bajari bertzin dut horregatik ez dizut, Bai, bro, baina biakin beti haua, no? Flaterra. Bai. Ikusteko ere itxure darrekua. Bai. Kaiaua tomatiakin hori da... Klasiko bat da, ez da. Klasiko baino, beha honena. Hori da. Eta gero mena aldabinean ikusten duten ogia behuki ezkeo. Hombre, hori da. Hori da. Hau zer da? Ematen du Porrua. itxura porrua. Hori da. Bai, porrua. Ekarri zu frigituta, ez da? Frigituta, Txiki, zuria baketan. txiki-txikin ja, pazientzia hondiz txiki-txikin, eta gero Eta gero berotan frijitu. Mentxen? Hori da, zuzetik anateko dugu hori? Bai. Ba, bira, ikusi, zer razillo edera prestatu egiten, eta gaur laguntzailea nola ez, ogila. Berehala gatoz, ogilaren historioarekin, eta hau daztatzera. Tipula, baratxuria, piper berdea eta gorria, juliana eran ebaki eta oliotan zuestitu. Bakailao bizati eder, irinetatik pasa, zartagian egin, etxeko tomate saltza gehitu eta guztia zuestitu. Bakailaua tomate saltza eta piperradarekin aurkeztu, eta porru frigituarekin apaindu.